Eusebio jasotzailea eta Bittorio aurkezlea topo egin zuten. Azkardiko, zer zabiltzazunen? Ez aldakizu herri jasotzaileen erakustaldi bat izango dela bihar pilotalekuan? Jakin, nola ez bada, ni izango ez aurkezlea. Aurkezlea, ez da egiazko, nik urduri Samar nabil azkeneko egun hauetan. Baina ni ez dakien, zuetortzeko azineri, Josepa etortzeko azela, bai, lasemutik zubera banindatxoa bazara eta... Haupa, Josepa, ez zu ere proba parte hartzeko asmoz? Bai, noski. Ondo prestatzen ari naiz. Beno, baino. Aio. Hau komedia, hau. Oso ondo prestatuta ikusten zaio, ni baino seguraski. Bueno, txorakeriak esan gabe, zu beti onera izan zara eta... Ez, orain ez. Lehen baino indar gutxiago dut orain. Lase, Eusebio. Gauza bat dut Zer, kontatu. Begira, inen jakin gabe trampa txiki bat egingo dugu. Gaumazko argi bat jakiko dugu, harina. Hori zu antza beharko dizu. Eta bestea, egiazkoa asko pisatzen duena Josepa jaso beharko dizu. Nik nola jakingo dut gomazkoa zin? Entzun. Ez dakit hauek trampa nahi ote dute egin ala. Nik nola jakingo dut gomazkoa zin den? Lase, Eusebio, lase, ni nagoen lekutik urbilena dagoena izango da gomazkoa. Ez aztu, eta dena ondo aterako da. Bihar arte. Zer da hau? Harri? Aldat entzun alduzue, harriak aldatzea pentsatu dute. Hau konpondu egin beharko dugu nola ebala trampate zikinak ikusiko dute. Hurrengo egunean pilotalekuan, ara, zer zabiltzazu hemen, zer zara Joseparri jasotzailea? Baba, hobeto prestatzeko berroketa batzuk etorri naiz egitera. Gau osoa igaro du trampati horren zain. Ez du ez berea egingo. Ikusi alduzu hemendik pasatzen. Ixo, badator. Elezki egin proba. Bueno, lanera hasi beharko dugu. Mikrofonoa hemen. Berat konturatu gabe sartu naiz. Ze oste du horrek, gu baino eskarragoak direla. Mikrofonoa hemen batik badago, gomazkoa aharik eta hurbilenak. Eta elduxagoa guk gehiagi pisatzen du niretzat. Hemen txebetan utziko dut. Beno, banoaren terasiko da eta. Ikusi alduzue hori, itxoin, zuek abixatu inor badator. Bitartean, ardiak aldatuko ditu. Ze uste du horrek, guen gainatuko gaituela ala, zuek isili. Ez esan ezer inori. Aztera doa, ez